Tximistaren bidetik dragoiko labila, itxaso eta lurrez bihotz bete ametxez, taltzorra Zeintzen ba? geuretzat izango da. Lagun bat. Ekin lagun Zein? Ez dizu izatzen. Zaiak heldu dira lurrera. Gokuk laster ikusiko du Kaitoren trebakuntza gogorrak, ezertarako balio dio Zer, ba? Jedi gogorron aurka. Komune. Shenron dragoiari Goku berpiztu eskatu diote, baina ikusteko zugebide guztia ibili beharko du berriro. Helduko da garaiz? Jantzaren borroka, zaiba ikaragarriak.